Ni Gorka naiz eta bitartekaritzako proiektuan txartuta. Nia izan naiz eta laugarren beratzeko bitartekaritza ikasle bat. Bai, borrodatez aurkeztu nintzen. Mirian klasera etorri zan proiektua zelan joango zen urtean eta zertan datzan proiektua saltzera. Eta ideia oso interesgarri eta proiektu oso polita iruditu zitzaidanez, aurkeztu nintzen. Nire ustez oso prestakuntza egokia izan da. Asko ikasi dugu eta adibidez emozioak adieraztea edo bullying kasu batean zer egin, borroka batean, eztabaida batean, nola konportatzen du behar ginen. Uste dut oso erabilgarria izan dela. Klaseak ziren hilabetero eta gero adibidez egiten genituen aurkezpen batzuk. Azken egunetan egon ginen aurkezpenak egiten. Hasieran izan zen bi astero edo horrela azaltzeko nola zen eta gehiago azalpena, gehiago teorikoa. Hasieran izan ziren prestankuntza bat eta egin genuen soziograma bat klaseari buruzkoa. Ikasi genuen gehiago azalpen bat, adibidez zer egin ikasiko genuen, adibidez eztabaida batean, bullying kasu batean, bakarren dagoen norbaiteri edo kezka bat dagoenean, eta ikasi genuen gutxi gora bera nola funtzionatzen zeuden guztia. Bai, guztiz bete dira, pentsatzen nuen, hasieran pentsatzen nuen klaseak teorikoagoak izango zirela, hau da klasera joan eta sartzea zelan egoera baten aurrean zelan egin, baina guztiz kontrakoa izan da, askoz ere interaktiboagoa, jolar, rol ezberdinen jiretan. Adibidez, nik egin egin kasu bat eztabaida batena, eta izan zen, harin konpondu zen arazo bat. Adibidez, prozesua banatzen da lau fasetan. Lehenengoa da arauak azaldu eta gure artean aurkeztu. Gero pasatzen gara bigarren fasera dela nola sentitu diren adieraztea edo beraien ikuspuntua zer gertatu den. Eta hirugarrenean da gehiago empatia lantzea, adibidez nola sentituko diratekeen beraiek hori gertatuko litzaioteke. Eta laugarren fasea da gehiago konpromiso bat hartzea, bientzat posiblea den bat eta hobekuntzarako eta haien hartan konpontzea. Bai, nire ustez izugarrizko esperientzia eta proiektua izan da, asko gustatu zait. Egia da gauzaren bat aldatuko nuela, bitartekari aurkezten zarenean, intentsiboantzeko bat ematen da, apurbet gaiari buruz jakiteko eta zia zela joako den urtea jakiteko. Eta gero hortik aurrera jarraipen klaseak moten direz, eta klase horiek hilean behin direz. Hori aldatuko nuen, eta egingo nuen adibidez 15 egun edo horrela, zenen eta askotan ez zara gogoratzen hurrengo klaserako zer zeuden egiten eta azkenan dio zola. Nire iritzia berdina da, uste dut esperientzia hona dela, asko ikasiko duzula, pertsonalki lagundu dezakeen esperientzia bat, eta berdina, klaseak segidoagoak izatea horrela memorian hobeto gortzeko gauza. Bai, esperientzia gomendatuko genuke guztiz.